Arratsaldeon ikus-entzule guztiok, hemen txagaituzue gaurko honetan CaixaBank Udara CaixaBank torneoko bigarren edizioa jada martxan dugu, Mendigorriatik zuzenean gaur. Hirugarren edizioa dugu, barkatu, eta gaurko honetan Mendigorrian, ja, urtero bezala, ebetxe, bi bikoteak, jada, beroketa lanetan, eta laizter izango ditugu prest partidari ekiteko. Gaurko honetan, bi bikote beti bezala, gorriz, Oskoz eta Perez, eta burdinez berriz, musika Gomezen ordez, Olatz Ruiz de la Ramandirekin batera, baite Pinakako txapelkatan ikusi genuen aurrera lanetan, eta gaurko hontan, Udara CaixaBank torneo hontan, ordezkapen lanetan dugu, eta gaurko honetan Marta Gomezen ordezkapen lanetan ibiliko da Olatzekin batera. Orduan ere biak elkarrekin ibili ziren eta elkar aurretik ere ondo ezagutzen duten arren, bikote bezala aurretatze. Eta esperientzia badute. Oskoz eta Perez berriz, bikote berria genuen, aurreko asteburuan jokatu zuten euren lehenengo partida elkarrekin, eta puntua lortu zutelarik, bi bikoteak puntu banarekin ditugu momentu hontan, eta gaurko irabazleak bigarren puntua lortuko luke. Gaur nerekin Iera Agirriturriaga. Atxaldeon. Bai, atxaldeon, oiena. Bueno, urtero esate den dugu, Mendigorria etorri izan gehala, etortze gehala, eta gaurko hontan hemen geha, pelota leku azkarra doela, baina esaten dugu beti, eta gaurko honetan ere nabarmen da hoi. Ela da ez, azkenen eskertuta beti urteroko lega ez, Mendigorrian ja askotan etorri galako jai giro hontan partidu jokatzea, baina esan duzun bezala jokatzeko pilotaleku zaila da ez, garbitu eta saiatu agatik horre ongi jartzen lurre, beti nahiko irristak hor gelditzen da, pilotarintzat ez eroso xamarra izaten da ez, hankak batzutan ezin dituelako ongi jarri, eta beti esateuna ez, pilotan oso garrantzitsua da hankak beti tinko mantentze hori. Ikusiko nola moldatzen dien lau pilotari, berotzen ikusten da ez, zantzu batzuk hoi bai ez, nahi bezala tinkatzen hankabe lurre, baina ea ze partidu eskaintzeko gai dien lau protagonistak, eta espero du hoxe ez izatea ez, eguneko protagonista. Hori da, lau pilotariak ondo moldatzeko gai dien, eta euren jokua erakusteko modu ondien. Eskotan zaila izaten da olako pilotalekutan, baino ze eskaintzen duten gaurko hontan. Lurrez gain gero esan duzuna, azkarrare bada, hor pilota batez azpitik ibiltzen balin bada, ziztu hondin etortzen da. Atzelarik urtetan lan desente ukizu izan du hemen atzetik ez, hor gerri-gerrin jota hankata jokatuz piso hondi hartzen du atzalde hontan, eta ez da erreixa izaten ez, pilotoikei ongi eustea, eta ez da pilotaleku erreixa ezaugarri aldetik, baina aurre lau pilotari handi ez, eta espero du laueke partidu honea ikia. Gaurko protagonista esan bezala bi bikote hauek, eta Leicester jada partida ekiteko prest izango dira, epaile ere gerturatu zaie. Eta aurkezpenera izango dira.
Hortxe bada lau pilotariak aurkezpenera. Txampona gora, eta iazeak usten duen. Gorri, beraz, Leire Oskozek emango dio gaurko hontan partidari hasiera. Ba, ikusko ez, bikote oso ona osatzen du Leirek eta Alejandrak, ikuste, bueno, Alejandra ere pilotan ongi biltzen denen, ba, bueno, atzelari ongi dela ez, eta Leirekin ongi uztartu ezkeo, bai, Leire ba, esan azken aldin ongi dela pilotan ez, oso ongi bat ez, errematen, harrapatu ala bukatzen, eta hola jokatzen dune ba, zaie dela ez, berari aurreitea, aurreko partidutan ikusi du ez, pixkate ernegatzen zaitiolarez, bueno, harrapatu ala bukatu, gauzeko oso ongi nahi da, eta pixkoat arerioak defentsa lanea behartzen ez, eta gaur ba, bueno, urdinek lan hori ukiko du ez, aginte makilloi ba Leirena ez izateko ba, lan hortan nahi beharko du. Hori da, sakea justu pasadu hiruko arrastoa, eta Maitek naizta eraman duen gaintxora joan da Leire eta txapa gainean. Zabalera botata tantoa beretzat. Bai, baina esan duna ez, ikusi guainez sakea, bai, ez da pasado, baina Maiteke horra zuloan utzi eta ze ongi joan den ezker gantxorren bidez, eta hortan ikuste pauso bat aurre indula ez, asko ikusten du guainez ezker gantxori maneiatzen, eta horrekin emine egiten nahi da ez, eta, bueno, hortan erne ibili beharko du bikote urdinek. Gaur kontan esan du bezala, frontoi hontan, min handia egin lezake hor Leirek. Leirek hor moztu txokora bien artera eta oso ondo hor bilatuta Maite atzarrak etorri da baino. Uste baino geixa eta zaio. Bai, nik uste berak baino eta olatzeko baino gehiore ez, hor abiadura hundikin joan da pilota hoi Maite atzak ateratare kasi pasa indo ez, eta horre olatzerneo ibili beharko du, igual olatzentzako pilotak dielako ez, hemen esan duna gerrin jota jotzen balin bada, ba, atea egiten dela, eta goaingoa izan da horren erakusle. Sakea Leirek, bolea zerantzun dio Maitek, aukera Leirentzako, moztu hor da olatz, jaso, ejada arroa, Maitek aukera atzera Alejandrak. Luze. Olatzek pilotaka da ona, baztertuta, ekarri Alejandrak ederki, Zabaletik Maitek, atzera honeke, boleaz Leirek, erdi, ez, hor Zabalera ez dakit nahi zabota du, defenditzea juntan, txapa gainen, eroi da pelota hoi, indar gutxikin da hor engainatu indu, ez du ikusi. Nahi eta botatako izan denik ez. Bai, gero berak indun gestungatik nik uste bakarrik jartzea joan dela, baino tokiko buenea ez. Uste behian sartu zaio boleaz da hor, gaur engainatzek asko balioko boleaz erantzun dio sake horri Maitek, moztu Leirek, olatzek ez du jaso pelota hori azpitik hor moztutako batzuk baitu hor Leire horra aida saiatzen, Bai, baina ongi ez, azkenen erasorako pilotaleku da ez, aurrena jotzen dunak, bi aldiz jotzen du ez, hemen agintea daukenak oso ongi eraman dezake partidu eta hasiera azkar horretik da nik uste ez, asmatu du hasiera hontan. Nola jokatu eta, bueno, oain urdinen lana izanen da pixko bat atzetik aurreko bideo egitea. Sakea da eta hor bazartuko sake hoi, zuzenean, Leirerentzat, gaur hasiera hontan, Leire protagonista, hasierako 5 tanto hauek peak. Bai, saketik asmatzen nahi delako ez, bat motz txamarateatare baina ongi sartuta, oain ezker paretan oso ongi sartu ez, hor igual Maiteke dauken boleakin komeni da ez, saiatzea bolea hori atera eta launtzen, ze bestela bagoengoan bezala ez, zazpi ingurun sartuta zeon sakea zen. Sakera Leire beste behin eskubiz erantzuntako moduan, airea ez, utzien dio Alejandrari, Alejandrak
leireatzea, eskatu olatzek eta ezkerrez, osta txapa gainean, dejada txokoa leirek, moztu maitek, Alejandra hortzen, atzera. Olatz. Pelotaka da edera Alejandra dena, ekarri olatze, zabalean, kanpora. Ba, esaten duna ez, golpez berez olatz gehiago da, ematen dionen abiadura hundin ateatzen dela pilota, baina Alejandrak ere badauk ezagarri hoi ez, asko ematen diola pilota, ematen do oso bizi ateratzen zaio normalen eskutik. Baina ikusi da ez, olatzen pilotak adateiz erantzun eman dion ez, eta gaina eraginkorrago ezker pareta hortan sartuta. Eta Alejandrakin, ezkerra bilatzen ez bazaio, kontu zuhili behar da ez, hor asko ematen diolako pilotari. Bizitasun handiakin da aspaldi ontan gaina oso seguru. Tejada txokoan hor da molatzez eta iritsi. Eta gelditu marko lukea pixkoat ez, nik uste hasieran konturatzeako, partidun sartzeako zazpita utxarri zaizkiala markagailun ez? Bai hor leseroso da biltze, leire asko moitzen nahi da, eta urdinek agite makiloi hartu ezin da. Bai, eta ez da erresa ez, azkeren hor tanto batin behar da, bai edo bai, pixkoate sartzeko, sake aldatu, pelotare igual aldatu, eta beraien aukerak baliatzeko, baina hasiera honetan gorrik beraiena oso ongiten, eta urdinek guainik osota sartu gabe partidun ez. Era moztutako pelota olatzek, leirek ezker zierra. Eskone harki sartu du, baina oso zabalea juntzaio, galdutako pelotaka da horrekin, urdinen lehena eta pilota aldaketa. Bai, behartzuen ez, bestela nahiko salduta zeuden erasoan asmatzen naizelako leire bera eta Alejandra atzetiko osongi. Eta guain pilota aldatuta, ez dakitze autuin izan duen saski, baina behintzat gorriri eskun ainongi sartzen etzaion pilota bat atera. Eta pixkoa dinamika aldatzea lortzen duen ez, hor nik uste gakoetako bat badela olatz agintzen astea ez. Azkenen beretzate pilota leku hona da, horre frontisparen gehiagi arrotu gabe jotzen badu oso pilotaka da honak jo ditzazke. Eta hola Maitek ere aurren aukera gehiago ez. Maite esakera, luze, hor orman erten zaio Alejandrari. Goleaz, txosta eta tanto airez lortutakoa Maitek eta bigarrena urdinentzako. Bai, eta bilatu barra dauke ez, azken esan duna hemen alde batea egiten bazo gero bestera egitea oso zaila da, guain ezkerrez jarrita zion leire, ezker pareta jodun momentutik reakzionatzeko aukera horire ez dauki, eta horlako pilotalekutan garrantzitsua da badauden aukera guztik baliatzen. Sakea luze, aire zanantzun dio leirek, Maiteek aukera, moztu, atzerreka etorreta leirek erantzun dio, zabalera, goleaz erantzun leirek, ezkerrez. Tejada txokoan, eta hortzen, nik uste gelditu indala Alejandra, abiatu baino, ez da iritsi, eta azkenean Maiteren dejada horrekin. Bai, nik uste aurrena zalantza indula, baina etzula espero, inondik inoa hor Maitek azken momentun postura aldatuta txokoan dejada hori ingozunik ez, eta hasieran duda indun hori, xie falta, gero pilota horta aiatzeko. Eben gainea, behin galtzen bazu aurreneko reakzioik kostaitea abitzea, eta orduan ondo aprobetxauta Maiten aldetik, beste sake bat, eskubiz luze, Alejandrak zabalera nahita, eta ona Maiteren eskutik. Hau bai nahita eta ona, indako jokaldi oso hor, bai ez usten harrapatu duen jokaldi izan dela, leire txokora bidera eta zabaleen bikaine ez, luze indako bolea horrekin jokaldi. Reakzio politie, zazpita huts. Esan deuna, leheno leirek eukidu, eta guain gontan Maite bere aukerak ondo aprobetxatzen nahi da, hartu ala bukatuz. Sakea da, aztartu ingozai eskubiz erantzungo dio Perezek, Olatzek, luze, ederra pelotaka da. Erantzun ere bai.
Baztartu orain Olatzek, Alejandrak arro erantzungo dio, Otea, bai. iritsi da. Zabalera naita Maitek, eta bai, hau, bai. Hortxe, bi pilotaka da luze Olatzek, eta horrean gelditu zaion hortan, ondo aprobetxauta. Bai, eta ikusten dena da, sake hartzen denen takadaiteko bidea ematen duen pilotalekue dela, ez? Aurretik aurreko sakea gorri izan da, hor zazpita utxeaino joan die, oain sakea berreskuratu duen berriz bikote urdinek bostante horrezkan inditio, ez? Eta, bueno, denboare hortxe leirek eskatu do ikusita batzetik konturatu gabere etorri zaizkiola, ez? Alde hortatik sensazio txarrak izaten di partidutzear, ez? Alde denen, onak dien bezala sakea kontra duzunen, azkar joaten dietantoak, ez? Eta, behintzat urdinek ikusten dare, sakea duenen mineiteko daudela, Maitek bikain aprobetxatu jo eukiditon aukerak, egia esan aurrelari hobenan pareko jokaldik inez. Eta, aztu, oen dikan, denbora damaki aurrelari bezala ez da jokatu gabe, baina... Eta hor Olatzek esaten duna ez, asmatu beharko luke ere, frontiser din jota mineiten, eta gorrik azkenen, gero tantua edo pilota berreskuratzen duenen berriz ebakiu ez, hasieran bezala leirek mina osko indezakela, Alejandra bikain launduta, orduan, partidu irikia izan diteke alde hortatik. Hala, ikusten da, serio hartuta daudela, botilleroak, Oain binakakoan, bikote botillerokin. Alaxe daude, botillero lanetan. Leireren aita gorriena eta urdinena berriz. Horatzen aita, Maiteren anaia. Ea Maiter, sakea baztartu ingo zaio. Erantzun hona, arro, Olatzek, luze, ederra pelotaka da. Bikain erantzun dio Alejandrak. Leire sartukoa, nahi bezala dago, moztu. Atzera Leirek, ezpitik, Zabalera. Uste pixko talde indiola horrez. Bizi junda, baina Zabalera Maite, jaso, pelota zaile, hor askotan kosta iteana, eta... Jaso bagarrik ez, nik uste hor ongi iritsi dela, berak uste baino beki igual, eta ezkerparetan sartzea joan dela ez, eta oso ongi sartu do pilota hoi, Alejandrak bikain itxoin dio, baino bai ongi sartu do pilota hoi ezkerpareten. Beste tanto bat, urdinen alde, 6 eta 7 atzetik dira orain, baina 7 eta utxekotik, atzetik. Hemen dira. Sakea Maitek, ezkerpatetik irten zaio, atzera Alejandrak, Olatzek, atzera. Luze alet. Zabaletik moztera jonda, jeistera baintzet. Eta gehitxo behera jontzaio pelota hori Olatzi. Eta 8. eta pelota aldaketa gorriek. Bai, nik uste hor desgaraiz jo diola ez, askotan esaten du, eta batez ere udan aritzen egala ez, pilotak potea roxamarra hartzen dula, eta mozteko garaien eta asko itxuin behar dela pilota horrek bere ibilbidea indezan ez, eta atzetik mozten hastengan askotan, edo pasatzen zaio ez, desgaraiz bota golpe hoi, eta zuk uste baino lehen txapazpira joana dago ez, eta bai kontuz ibili beharren gaude hori bote arroxamarra hartzen dulako. Eta bitartean Leirek atera duen sake hori. Uste baino geixo atatzei hor Olatzi. Bai, bete-beten txosta. Baina bai dela urdinentzat arriskutsu ez, leheno konturatzeako 7 tanto segidan indizkioa, sake hartu dunen, eta guain oso garrantzitsu elitzeke lehen moztea.
sakea eman da dator, Olatzek ondo erantzun dio airea, eta hor txapapera txokoan ustera jonda airez Leire, baina ez taba txapa gainean izan, kaldutako pilota kada horrekin. Etzen autu txarra, nik uste gainen izan balitz Maitek ja aurreneko pausua behintzat Zabale ainezula. Olatz atzien zen. Olatz oso atzen, gainen izan ezkio tanto izateko aukera. Oso azpitik hartu du. Bajo xamar bai egin, igual. Beragi, joan zaio. Sakea erdi-erdira, atzera Maite Leirek. Moztu boleaz txokoan, eta hor beran onda. Ez dakit. Maite boleaz junda, ez Leire beran jundala esan laike, ez dakit pelota. Egi da, zaila izango zela altxatzeko, xamar pasatako pilota zela esango nukenik, Egi da zuzenen joan dela eta zuzenen joan da parentzeola, baina nik uste ja pasata zeola pilota esango nuke, baina bueno, epaia hortako da, epaiek buelta dela iritzi dio, eta laxe. Zabalera naita sake hori, eta tanto berantzat. Ez da barkatzeko. Ez, Erne jokatzen nahi da gaina, guain oso ez duzten harrapatu jogo motza zen sakea, baina Leire bera pasado, eta Alejandra justo bin artea. Bin artea, ez? Ez da zaila askotan, holako sake bat datatzea momentu honetan. Baina begiz eta buruz jokatzen ari da Maite. Esperientzi hori beti esaten duen esperientzi hori gainen dula, askotan harritzen gaitu guen jegurire eta gaurre hortik tirakai da. Hortxo, tanto batera berriz ere urregatu zaizkie urdinek horriei, 8 eta 7, eta tanto zuzenean Maitek, 9. Beraz, berdinketa dugu 9. Bai, eta honek auspoa emango dio bikote urdinei hasiera txarra eman dio partiduri, txarra baino gehiago besteke asko asmatu duelako, baino egia da azula hundi iriki duela markagailuan, eta laneainez eta ongi jokatuz behatzinakoa momentu markagailu. Sakeadunak asko dula haintzen hasteko eta hori ikusten nahi gea, aprobetxatzen nahi da. Haidie. Bastartutu ingo zaio Olatzi, ekarri Leirek atzera bizi datorra Olatzi, galdu zaio, bote erraro hain du hor asko galditu da. Bai, etzen parte honeko botea gaina azpi-azpitik eman dio, pilota horri abiadura eman dio eta horre hankata asko tiratu behartzun. Oso ongi jarri da nik uste neurri hartuta non jo behartzun pilota horrek eta justo kontrako indo kasi aurreak abotea horrez da deus esateik. Sorte aldeko. Hoi da. Sakea gorriek eskuratu dute, beraz, goleaz erantzun dio Maitek, airea utzin dio Alejandrai aztertu indio azkenean. Aukera Maitek. Atzera goleaz erantzun. Leirek txosta erainez, eta hor ez da zeiteik tantoa gorri. Baita ikusten da gaurre tanto asko pilatu ditezkela guaina ikusi da ezin dela behin alde bat aion ezkio bestera bitu eta guaina ikusi da Maitek saiak ere indun arrena hankak azkar alde iten duela orduan, ezker pareta horrekin jokatzuz gaur minen diteke. Eta nik ustet beak kontura odiela bi aurrelaiek horrekin. Olatz, sartukoa, ona da. Zabalera naita dejada hor. Bere-berea duen jokaldie da Leiren firma balin badauke jokaldin bateko ixe da. Askotan iten duna, baina zoragarra iten duna, Zaizeon Maite, bere atzien, baina alare oso. Baina bakizo askotan, eta baki horrea bota bardula, baina ez dakit bota horretik abituta, o... Zai oso ongiten duen jokaldi eta bikainateatzen zaiona. Zesanik ez, abitzez pasea horretik, zinezko. Sakea ozoz ekarri Olatzek, aukera
Bin artea hor... Bai, baina justo tokik txarrenea, ez? Azkenen bipareta esperozun da ala naizun. Nik uste hor bipareta naizula. Asko atako da gaine hemen ez ikusi biparetek botatzen, baina asko ateatzeko zantzu dauke. Baina justo bin erdira atea da, ez? Eta askotan esateuna. Pilota askotan horri biltzen ga ez, tanto ikusgarrekin nahi baino batzutan sinplea da, inor ez da ontokira botatze hori, ez? Eta goengoan ba hoxe, bin erdira tera da pilota hori eta ez batak ez bestek ezin izan du eraman. Eta hortxe ba, bederatzinako berdinketa gula esan du lehentxon, eta jada tarte txiki hontan lau tanto azkar jondira. Ba, hori dauke ez, oso azkar joaten diela hemen tantoak alde batea edo bestea. Ikusi du gorrin lehenengo takada urdinen erreakzioa eta bigarren takadatxo bat, eta guain ematen donez beste takadatxoa gorrin eskutik ez. Horregatik, ba, bueno, sakeak ikusten da bere biziko garrantzia daukela lehen pilotakada horrekin agintzen hasten txalako ez, eta gaurkoan hoxe antzematen da. 13 eta 9, gorriak aurretik ditugu, urdinek eskatu dute etenaldia oraingo honetan. Eta hortxe hankak bustitzen ikusi dugu olatz orain. Hortxe ez, Maite, jo animatuz ere bai ez, hortan lananketa inbarra dau, bikote bezalare elkar partidun sartuta animatuz, eta bueno, denan beharra izanen du ez, azkenen bikote oso orekatuta hon bat aurren, eta arrematen bat oso arriskutsu da hon leire oskoz bat. Alejandra nahi bezala ez, Maitek moztu, ona da, karri leirek, beste aukera bat Maitek, atzera goleaz, erantzun leirek, bizi-bizi, olatzi pilatu entzaio, Zahor leirek atzera etorri eta... Bueno, momentu txarreko Bai? bi oparire euki ditu ez, bat hasiera hortan zazpita utxiztenen berak ezkertzearrez kanpora bota du nure, eta goengo hau ez, ba bueno... Zabaleako bai, postura zertu da zoken, behintzet. izan diteke, pixkat hor zabalaldea zabaltzen hasi izana. Ba, utxeite horrekin, leireren hirugarren utxeite horrekin, 10. eta beharrezkoa zuten tantoa. Luze, erdi-erdira sakea eta tanto. Bai, gauze beragatik nik uste ez, bat indarri gabe gelditu da pilota hoi, eta aurrea indo botea ez. Bai, zintxilikako Bai, oso aurrea. pilotaka hoiek. Beste tanto bat, sakez 3 ditu jada Maitek. Eta beste baten bila. Sake ezker hormakin erantzun Alejandrak, olatzek eskatu eta hasten du, pelotaka da ona da. Seit erditik ezkerrez ekarri Alejandrak. Maitek moztu, ekarri leirek. Baztertzen olatzik. Atera du, deja da txokoan, Pipar eta Maitek eta hoi bai, asko ateratzea da, lehen esan dugu ez duela ikusi, atera ditekela eta hoi bikain aprobetxau du Maitek, txokorako ikutu indu, ezker horma eta ez nahi Gaineza Pipar eta klasikoa izan ez, horre bukaeran eman dion efektu horrek asko atera da bintzet. Indu ez, horre ematen zuen bantxateako zela, eman dion modugatik, baina azken momentu gurpilez emakin pilota ez, eta esan du leno asko eta zitekela eta bai leire hortzen ez, eta noraino joan behar izan dudon hori defenditu nahi. Pasa intzaio bai. Eta hortxe berriz ere tanto batera arrimatu zaizkie gorriei Maite eta Olatz. Bolea zerantzungo dio sake horri leirek. Ezkerrez atzeratu Maitek, biak hor ez dira elkar urdelertu, bata besteare begira. Eta
uste pixkoat Beste tanto urdurire jarri diela, ez? Hor nik uste hasiera horrekin ez zuela espero gerore hainbeste jokatuko zuenik edo bai, ez? Maitek, bat ez esango nuke Maitek lortu du bera erasoan bikaina asmatu zaldatzea, eta nik uste hor pixkat urdurire bai badaudela, ez? Eta oain ba elkar ulertu gabeko pilota. Bai, eta esan behar da, hemen Maitek egindako asko irula, irusak ez tejadaz, biparetaz, moztu zabalean. Batu ederra ditu eta galdutakoik ez daukela bat ere oendik. Zabalera jarri Leirek bildu txosterengo dio, ez? Eta ekarri Olatzek. Atzera Leirek Olatzi irristatu inda, baina hemen da ozta zutik. Alejandrak atzera, ez nahi bezala ezkerrez. Maitek lagundu, Tejada, hor da Maite. Beste aukera bat Leirek, Tejada, hor da Olatz. Atzeratuta Alejandrak, beste, boleaz Maitek. Zabaldu Leirek, erdi-erdira Zabalera, Maitek. Asko, atzeratu Maitek eta bikain. Beste tanto bat urdin. Benetan erasuan. Aurrelarin trajea egiten jarrita damaki, ez? Zuk esan duzu bezala datuk ematen ibilitzea orain dela gutxi eta indakoak asko die, ez? Leireke berake indako asko, ez? Oso datu onak die, ez? Eta oain gontan, bai erasuen eta hor bilek ibili die, alkarri zirika jokalde ginez, ekarri defensa ona erakutsiz eta gaina bukaeran berriz begile oso ondo ikusita nuntze onzuluen. Eta esango nukenik batez oso sartuta partidun, ez? Gutxitan ikusten da Maite azkeneko tantu hori ospatu duen bezala ospatzen, ez? Azkenen, indun keinungatik berare ikusten da oso sartuta da hola partidun. Eta momentuz bagu mendik pozik, ez? Ikusten egan norgehiagoak. Maite hor da, dejada, txapara joan zaio. Erasoan. Zaie da, ez, dena ateatzea horire zaie zen, baina oso indako jokaldialdi beren, gainen izan ezke honik uste Leire bigarren boten iritsiko zela, horrez da iritsi ez, bakarrik, txapare hortako dago, oingoan, txapa hotxa entzundula, eta goen berriz esan duna leno ez, Amalauna joantxe bertan, berdinketa bai aurretik jartzea. Bai. Eta takadakadi joan partidu izan da sakeke ikusten da garrantzia hundi daukela, ez? Eta guaine berriz gorrin eskusakea eta arriskue. Hortxe, berdintzeraino etorri dira aurrez ere, baina ez dute lortzen aurretik jartzea urdinek, baina ikusita partidua nola doan, ez da ezer erabakita. Amalaunakoa dugu, tantoa jokoan berriz ere, moztu Leirek, Olatzek ekarri, beste aukera bat Leirek, Zabalera, luze, hemen da Maite ekarri bilduz, beste aukera jogoan, eta hau bai bikaina Leiren eskutik, dejada txosta erainez txokoan. Osona, bikaini. Hortaxea jundalen ikusten ez, dejada eta txostan bilea gainare. Baita gaina hola xin barra zeon, zeon urruti Maite, pixkoat goraxio izan balu aiatzeko modun izan entzelako, baina bikaine txapa libratuz eta ezkerpareta hori joaz. Hortxe ba, amalau, lehen esan deu, arrisku ondia dukela partidu, hemengo partidu askok hautsitielako, baina gaur kontan, pareko dabiltze eta partidu ederra egakusten nahi zizkigu, tanto bikainak bukaera politiek egakutsiz. Olatzek eskatu, Zabalera, Leirek, airez, zabaldu Maitek berriz ere hor behin baino gehiagoetan indu, kontrapausuen. Boleaz, Maitek eta ez zei hor eskundu ondo sartu. Erasoa pasan nahizun hor, bolea horrekin, baina... Bai, oso bolea hona dauke eta horre eskun sartzen badu mine indezaken jokaldie da ez, baina hoxe esaten duna, askotan markatzen duna ez, erasoan asmatzen naizen,
denak ateratzen ez zitzaizkio, baina guantxe bi utxegite ez, bueno, utxegite erasun bai, hori, bueno, eta goingoa bolea horrekin ez, eta piskat markagailun baldetxo hori, ba, hortxe, guantxe bitantoko alde hori. Bitantoko alde hori, 16 eta 14, gorriak aurretik, frontixean. Koxkan bat jodo, bai. Koxkan bat jodu, baina ona izan da eta Olatzek erantzun dio. Atzera Alejandrak Olatzen menda. Maite atzeraka, Olatzek eskatu eta atzera. Pelotaka da ona, bazartuz. Alejandrak, arrogi. Bai, eta igual Alejandrai bere ire hortik atzetik etzaio inbesteko konfiantzaik ikusten ez, igual hankak eraindare, igual ez erosio badau, egia da bat txuku nahi dela, baina ez dara igual berak oidun grazio horrekin ez, hain erosore etzaio ikusten, Olatzei berarire nuke esango oso erosoa idenik ez. Ni uste bi atzelarik oso ekartzea bai, baina... Bai, deseroso xamar dabiltzela horra atzetik, aurrelarik, bueno, beraiena aurren usongiten, gehiago ezin da asmatu ez, bieke bikein asmatzen nahi dielako, baina atzelarik igual atzetik desero xo. Este sake bat, Maitek, sakea da erantzun. Leirek bazartuz, baina atzeratu du Maitek, Alejandra. Erantzun Olatzek, Leire zabaletik, Binartea, bolea sartu da Maite, lagunduz. Tejada, arroa. Maitek atzera zabaldu, Zabalegi. Ongi indako jokaldi ezen ez, buruz gain pasatu do Leire bera. Motzen jo ezkeo iristeko aukera asko zeutuna, baina justo jo duntokin jota tanto izan entzena ez. Baina egia da horre zalen gutxigati bat ere, alde indiola. Eta hori da, bueno, arrisgatzen ibili da, tarte handi baten, dena atea zaio, baina hortxe, guain alde hori ez. Beti esaten duna ateratzetik ez ateratzea da alde hori. Alde gutxi otea, baina detaile txikitan. Baleko eta baleko, bai. Hortxe, erantzun Olatzek, bazartu ingo zaio Alejandrai, atera du. Maitek, moztu Binartea, Leirek, ekarri arro, eskatu eta atzeratu Olatzek, asko eman dio engontan, erantzun Alejandrak, ez da iritsi, txapa! Izan da bete-betean, iaia, eman du pelotaka dago engontan bai, gozatu du Olatzek, asko atera da. Bai, hemen 8 kuadro ingurutik ez, Alejandra pilota hori eraman nahi. Eta atzeraka etorreta, hanka finka gabe. Hanka jarri gabe eta atzeraka ez, otzen bate pilota erresa hori eramateko. Olatzek lortu duen tanto atzean, 16garrena urdinentzako, 16 eta 17, tanto baten aldetxoarekin gorriak aurretik, oraindik. Sakea Maitek. Sakea Zabalera. Erantzun de txapara joan zaio. Nik uste hor nahi eta bilatzen nahi dela pixkoat ez, horre erdiko sakea zen, baina Zabale aldea nahi eta bideratu, pixkoat hankata, hor pixkoat ez, bai, inkomodo xamar jokarazten Alejandrari berari. Bai, nik uste hor mugimendutan gebukeran hanka finka bezen da nola dabiltzen, pixkat hoi bilautzen eta asmatzen. Beste sake bat, laugarrena du Maitek. Leirek bi lortu ditu eta Maitek lau. Beste sake bat, Leirek erantzungo dio, ezkerrez zabaldu. Moztu Maitek, ekarri Leirek, bazartu mozaio, Olatzek. Ondo atera du. Moztu Leirek, ekarri Olatzek. Zabaletik, Leire, Zabalera nahita eta hor abiatu ezin da, gelditu da Maite, hankak irristein da eta Zabaleko jokaldi horrekin. Ejadaz beste tanto bat Leirek. Bai, ongindako jokaldi ez, esan duna, hemen botatzen bada, komentzituta botatzen bada eta iarritzen ez bai oso inbardun jokaldi zaila da, erantzutea eta guain. Hori baliatuz, oso tantona. Berriz ere, tanto baten aldez, aurretik gorriak. Oleaz, erantzun dio sake horri Maitek, aukera
Leirek Tejada, arroa, Maitek aukera, Tejada, ederra, beste bat. Bai, baina ongien hasten esan nahi dut guaine, bueno, Tejada oso arroa zen, Maite oso ernezeon, baina nik uste bi pareta bota behartzulako antzeola ez, eta hor, bueno, berriz aldatuta ez, eta horire meritu da, azkenen arerioak espero ez ton hori ike hori ez, eta hor, bueno, horrexena nik uste Leirei bere etorri zaiona bi paretako hori zen, aurretik aina ongia eta zaiolako, Bai. eta bikaine txokoan indun Tejada hori, eta bueno, emozioa ez, oita birabide. Bai, hor dabiltze, Faltatzaino aurretik oandik momentuz partidu guztian zehar jabadia berdinketa batzuk aurretik jartzek ez du lortu momentuz, berriz ere, 18 ontatik, 19 gorriak aurretik berriz ere, hor boleaz zabalera. Bai, oaingoan tentzioa hona zen ez, hor boleaz aldatuta zabalea jotze, baina zo eskun behar bezala sartu. Eta 19 eta 18 aurretik gorriak. Une honek Izai da, gero egie da, bueno, kanpotik ikusita ematen du ez, uneraki horra dela, baina egie dare, erasoan asmatzen duenak tanto iten dulak hasi ez, orduan, bueno, ala dabiltze bi aurrelarik eta ala dabiltzen hortan, bueno, zai erresa da ez, denatan ez asmatzea. Aire sartu da hor, baina adi Maite, Tejada hor da horatz, ekarri Alejandra de Mosqueta hoi, ekarri Leirek, ni uste Leire pixkat bildurretze bada bilela, ez daki zein goion arerioak eta hor urduritasuna ikusi zaiola. Batezenik zango nuke Maiteen jokungatik ez da, bat erosoa izaten, ezakizulako songi nola jokatu behar dizun edo nora bota behar dizun, ez? Edo, bueno, bolea horrekin nazten do, ordu, bueno, ez da arerio erosoare aurrelarintzak. Nahi eta zabalera luze Maitek boleaz, ondo sartu da Leire, Tejada hor ezkerrez saiatu da Maite, baina ez du eskon ondo sartu, hor paretatik atea zaio, baina Bai, eta markagaiun alde da azkeneko, berakin erasoan utxeindako bi oitan ez, zaleko bole haue, eta ezker paretan goain Tejada egin nahi duen hori ez. Urtxe esan dugu 18 berdinketa, eta aurre hartu die gorriek, eta bitanteoko aldetxua, bukaera hontan, berriz ere aurretik, eta Leire sakera. Sake arroa, Ona da. Olatzek ekarri, zeingo du Leirek, atzera, erdira Olatzek, Alejandrak, pelotaka da, atzeratu. Olatzek arro, bazartu egin du, ekarri Alejandrak, Olatz, eman da dator, erdira luze, ondo utzi dio Alejandrak, boleaz Leirek, oi Maitek, ekarri Leirek, atzera zabalduz Maitek, boleaz Leirek, zabaldu Leirek eta atzera Maitek, boleaz erantzun Leirek, atzera Leirek, boleaz Maitek, bi aurrelari boleista ditugu, eta defensa bikainak uste nahi dira, eta Tejada txokoan Maitek, eta azkenean, tantoa urdin. Aurreko etxai batea, hor nik uste bere zalantzak da izan entzitula ez, zerrin, Alejandrare aiatzeko modu, baina espero nik uste ez, Leirek zabaleko bidea eta Alejandro oso atzean zeon, eta buk abitu den arren behan du xamartzan. Tantoa urdin, tantoa hori bikaina sake hor zabaleko luze jokatako pelotaka da bat baino gehiago zituen, bai bat besti baino bi aurrelari boleista diteu eta defentsa ona gusten nahi die. Sartuta lau pilotarik, batipat bi aurrelari esango nuke. Eta partida istue eta gogorra. Airez erantzun dio sake horri Leirek. Nahi bezala ez du eskun sartu, Maitek, txokoan txosta erain dior. Baina hor aurreko pelotaka da neukidu akatsa ez, duda, bin arten zalantzain du ez, zeinek eman.
azkenen Maite sartu da, baina Maite sartu da zalantzati, ez? Bueno, azkenen momentun golpea botatzen zuen horrekin, ez? Eta hortxe izan da, pena, azkenen tantoa dominatzetik Leire esku-eskura emateko Hor aukera baliatu du, honetan, ez? Eta hor aukera gutxi ezkio hemen aprobetxatzen denak dakie, eta gorrintzat hori opari oso ona izan da, gaina batez ikusita 39 zeudela markagailu. tanto garrantzitsua zen, bilentzako eta gorrientzako izan da, 21garrena, azken sakea Leirek, erantzun Olatzek, Alejandra. Atzera Olatzek, Alejandrak ekarri, Olatz, jaitsi indu pelota hoi, atzera Leirek, Olatz sartu intzaio, aukeran geldiko zaio Olatz Leire joain, atzera berriz ere, Olatzek, atzera etorrita hankak jaiden dilula, airez, Leirek, atzera Maitek. Alejandrak, eman, Olatzek ere bai, bi atzelariak orain, erdi-erdiko pelota Alejandra luze baztartuz gainea, Olatzek ekarri, Leire, atzera, ez du zer jakin nahi aurrean oain, ekarri Olatzek, bai iritsi da, atzera berriz ere, txokoan utzi du Maite hor da, zabaldu, Leire, atzera, moztu, Olatzek ekarri, aukera Leirek berriz ere, dejada txokoan, eta hor bai, dejada ona. Men nik uste apostu bade inezuela hemen gazte jende asko dago eta elkarri xixatzen ibili die, eta bueno, batzun poza besten tristure, ez? Bueno, partidu beharra eskaini diute lau pilotari batez erasoan jokatu duelako, ez? Eta atzelari baino gehiago nik uste aurrelarik lutzitu duela. Bueno, Leirengan espero ginunez, baina gaur igual protagonismo horten igual Maite bere izan da, ez? Batez, bueno, indakoak eta gero bukaeran, bueno, asmatu ezku noik eraki horrak izan dielako iguala tipat, ez? Beraien lana osko beti oso txukunez, nahiz hiru galdutako izan, bukaeran Maite berak 5 galdutako, ez? Eta, bueno, markagailu ikusita, hortxe, galdutako itan, hortxe dago, ez? Alde hori. Eta holaxe ez, baino egie da, bueno, lau protagonista partidu polite, esan du ez dela bate erresa pilotaleku hontan jokatzea, oso azkarra, asko irristatzen den pilotalekue, alde batea joan ezkio bestera rektifikatzik ez daun pilotalekue, eta bueno, nik uste Mendigorrin partidu hon bat ikustea zai izaten dela, eta gaurkoan alaxi eskaini diutela, ez? Nik behintzat hemendik kanpotik osatu hartu dut, eta Nik uste danak, bai guk eta bai hemen ikuste etorri den danake, gaur gozatu dutela partidutaz. Kantxan barrun daudenak zailo izango dute, beti ere kalduzkio, beti pena izaten nolako, baina uste ez daudela gaizki jokatutako sensazio horrekin gelditzeken, Olatzek eta Alejandrak betire ez du hainbeste gozatu agian, baina partidu ederra ikusi dugu, eta ia oain protagonistak ze sensazioekin gelditu dien kontatuko digute, eta artean esango diteu, datuek, aurrelariak izan direla protagonista, Oskozek 2 musikak 4 lortu dituzte sakez, dejadaz Oskozek azkenen gorrekin 6garrena izan du, Maitek 3, biparetaz bana dute, moztuta 2 Leirek eta 1 Maitek, Zabalean egindako 1 Leirek eta 2 Maitek, Airez 2 eta 3 Maitek, atzean egindako bana dute 2 atzelariek, eta galdutako hietxek, 3 Leirek 1, Alejandrak 5 azkenean Maitek bukaera hortan izan dienak, eta Olatzek beste galdutako batekin, 22 eta 19,
eta ea zer dioten protagonistak. Erbazitzen beharra dago, ez? Gaurko honetaz. Bueno, neskak, zorionak, larri zineten bukaeran, egia da oso hasiera ona eman diozuela partiduri, 7 hutsa hasi zate, baina gero egia da Maitek asko asmatu dula, eta hor estu jarri dela partidue. Bai, esker mile, genekien oso partido zaila genuela Maite eta Olatzen kontra. Maite iesa boleaki min handia egin digu, eta Olatzere atzea mandio haunitz pelotai. Bueno, jakin duzu ere bai partiduri eusten, etzate oso tatea partidutik, eta bueno, erasoan gero minintien den pilotalekoa da, asko irristatzen da, eta gero bukaeran leire asmatu dozo. Hoi da, saiatu gara Maite eta Olatz alik eta urrun izaten, eta Maite mugitzen aurrean, eta gero Olatzi ere ezkerra bilatzen. Bueno, Ale, no es un frontón fácil de jugar, se resbala mucho, las sensaciones de las zagueras suelen ser bastante incómodas, no sé cómo te has encontrado tú hoy. Pues a ver, la verdad que sí que es verdad que el frontón resbalaba un montón y era fácil de encajarte tú en el suelo para poner postura, pero bueno, al final mi compañera me ha sabido ayudar en esas pelotas igual más rasas que se te complican más atrás, así que súper bien en verdad. No. Bueno, habéis sujetado el partido, no es fácil aquí todos los puntos cuesta sacarlos, pero ya lleváis 2 puntos y por eso pues bueno, yo creo que un buen balance de este comienzo de campeonato. Bien, pues sí han sido 2 partidos pues eso, intensos, pero bien, con ganas del torneo y acabar ya ahí bien. Vale, neskak, eskarrik asko eta ea, hurrengoan Olaxepako partidu eskaintzen duzue. Oli. Bueno, neskak, pena pentsatzet edukiko duzuela, oso hasiera ona eman dioa, zuek kosta zaizue sartzea 7 eta hutxe joan di aurretik, ematen zu partiduik etzeola, baina buelta handi eman diozu eta hortxe gutxigatik gelditu da azkenen garaipen hori zuetatik urruti. Bai, como has dicho, pues pena, porque al final, bueno, hemos sabido llegar a 19, pero hemos empezado, pues eso, mal ellas muy bien. Es difícil también jugar en este frontón y bueno, ellas han acertado ahí entre el saque un poco nuestra duda y bueno, lo mejor de todo y con lo que me quedo, pues la pareja que hemos hecho, como hemos acertado a empatar, a pasar, nos han vuelto a pillar y bueno, hemos ido ahí. Pena los últimos tantos hay un poco pues mala decisión y se lo han llevado, ellas han acertado. Bai, Olatz, igual gaur aurrelari gehiago asmatu du egida erasorako pilotaleko dela, atzetik ez dela erresa eroso jokatzea batez eba. Moituda pizko bat eiatue. Ikaragarri botatzen ari da hemen kanpoan. Bueno, sekulekoa botatzen ari da, ea ematen zuen hemen gaine erori behar zitzaiula tetxue ikaragarrizko. Bai, Erautsi da orduan, emetxe uzten du eta alde inbeharren gaude biena. Bai, bihar 10:12 latasati zuzenean, beste partidua zuzenean. Hemen izango gaituzue, ordura arte, bihar arte, ondo izan.